Gaurkoan Donostian gazte eszenara hurbildu gara euskerazko antzerki obra berri bat ezagutzera Deja Vu Panpin laborategiaren eskutik. Gaurkoan Deja Vu Panpin laborategiko Urko eta Ainararekin gaude, beraien obra berria ezagutzeko, Arrastoak. Konta iguzue, zer da Deja Vu Panpin laborategia, zelan burutzen dituzue bertan? Deja Vu Panpin laborategia da antzerki talde bat, duela, ez dakit 10 urtetik gora sortu genuna, eta hasiera batean txotxongiloen munduak erakarrita sortutako talde bat izan zen. Eta poliki-poliki urteak joan ala, joan gara garatzen gure lenguaia edo, topatzen gure ahotsa edo, eta hola, guk sortzen ditugu gure ikuskizunak eta kolektiboki egiten dugu lan, hori da pixka gure taldearen ezaugarria. Eta orain, obra berria aurkeztu duzue, orain dela oso gutxi, Arrastoak, egiguzue sinopsi labur bat, edo konta iguzue zerren inguruan doa obra hau? Bueno, Arrastoak antzeslanean pixka kontatzen da lurren historioa, dela neska gazte bat, kokatzen dugu pixka 80. hamarkada astera doala, eta pixka bat egin nahi genuen momentu hortako gizartearen retratu bat ez dugu egiten, nola beste aurreko antzeslan egiten genuen, baina nahi genuen pixka bat hitz egin generazioen artean gelditzen den erantzia bataz, generazio batetik bestera, zer gelditzen zaigun aurreko generazioetatik, gatazka batzuk gertatzen dienean eta gauza batzuk isiltzen direnean ere, ea horiek ere erentzia moduan gelditzen diren, ez? Ze arrasto gelditzen zaizkigun aurreko gertakizunetatik, agian batzuk ez ditugunak ezagutzen, baina nolabait gure parte direnak ere. Eta, pixkate horren inguruan hasi ginen lanan, eta hor kokatu dugu historia, ez? Lur neska batek bere ama ospa egin zuen etxetik drogekin arazoak zeuzkala eta bera oso gazte zelarik. Eta berak, bere bizitzaren episodio itxitzat usten zuen hori, nolabait berrire osabaltzen zaio, bere ama hilda agertzen denean, obra horrela hasten da. Eta nolabait hor barruan eukizintu nahin bat galdera eta berriz ere etortzen zaizkio oso fuerte, eta berak aurre egin beharko dio pixka bat, nolabait bere bizitzari bide bat emateko, eta hortan kokatzen dugu lana. Orain dela gutxi hasi zaretela esan dugu, baina nola ikusi duzue jendearen harrera obra gustatzen ari da? Egia esan, igual ez da ondo guk esatea, baina egia esan oso harrera beroa egia dukitzen. Eta beldurra genuen, esan dizudan bezala leheno kolektibo egiten dugu lana, eta gure ezaugarritako bat da zuzendaririk gabe egiten dugu lana. Orduan gure burua zuzentzen dugu, eta antzesle sortzaileak, orduan benetan kanpotik ze jasotzen den oso bukaera artez dugu jakiten. Benetan publiko horren jarri arte lana. Eta den pixka, ulertuko ote da, nola iritsiko da. Eta egia esan alde hortatik oso sorpresa polita hartu dugutze hori. Jende pila bat etortzeaz gain eman alditara horrengoz, eta hori kristona da. Bai, esaten digutenagatik, gustatzen da, iristen da, eta ze pentsatu ematen du hor da, gupozik. Jendea oso ohitua dago antzerki sorkuntzetan, ohitura jarraitzea eta zuzendari bat eukitzea, aktoreak aktore lana dute, zuen kasuan honekin apurtu egiten duzu, orduan ez dakit kontatzerik daukazuen kolektibokin nola den sorkuntza lan hori. Bai, apurtu ere ez dugu, nik uste dut badagola jende gehiago dagoela horrela lana egiten duena, ez? Gero egia da, gure ezaugarritako bat badela hori, azken finean, Ainarak esan duen bezala ez, gu barrutik egiten dugu lana, barrutik zuzendu baita ere, eta aldenean norbait ateratzen da, eta estenak ikusten ditu, baina egia da puntu hortara iristen ganean publikoarekin beti antzeslanak hor hartzen dutela benetazko forma eta egi bihurtzen dira publikoa dagoenean. Gu egia da momentu hortara iritsi gehala, oso, montatu dugu historio bat, montatu dugu gauza asko esan nahi genitunak, eta, azkenean zer den, benetan kontatzen nahi zeana publikoak ematen dizu, ez? Eta horrekin oso pozik gaude, aurreko galderarekin lotua zegoen, no? Baina, gero guk lana egiterakoan, azkenean sortzaile gehan einean, testuak improvisatzen ditugu, eszenetatik abiatzen geha, egoeretatik eta hortik hasten geha testuak sortzen, noski nahi genuen gairuntz gerturatzen saiatzeko, ezta? Nik uste gure forma nahiko kaotikoa dela, kanpotik norbait sartuko balitz gure entsaio batea, nik uste dut impresioneko flipauta gabituko zela, oso kaotikoa da, denak bate hitz egiten dugu, denak nahi ditugu 1000 gauzain, eta denak gatatzen ditugu 1000 katxarro eta gozen honekin hauitea, orduan da, benetan estanda bat olako kaos batena. Eta urkok esan duen bezala, gero lana izaten dugu, kaos hori
ordenatu eta forma pixkat ematen. Hori da prozesua pixkat esentzialki ez. Esaten duzu kaotikoa dela, baina azken finean lortu duzu antzerki bat horrela aurrera eramatea, orduan esan daiteke formula modu batera edo bestela badaukazuela prestatuta ez, ezagutu duzuela nola gauzatu. Bai, eske igual moten du nahi gabe sortu zegoen zerbait dela hola itea. Bai, egiteko modua da azken finean. Hola teatzen zego. Horrela egin dugu beti lana egia da, Azken finean guk konpainian lana egin dugunean horrela egin dugu, bai aurrentzako egin ditugun ikuskizunetan ere. Azken finean hori, beste jende askok egingo duela baita ere, baina gai bat aukeratu eta istorio bat, baita normalean istorio bat kontatzera jotzen dugu, eta hor elementuak sartzen hasten gara, eta hasten gara ikusten benetan estetikoki zer ematen duen, ze posibilidad ematen ditun, eta horiek ikusten juten genean horrek laguntzen digu baita ere erabakiak hartzen ze forma izango duen, ez? Orduan, da hori, kaos sortan, balantza desberdin pila daude, jutentzea gauza jartzen hemen, bestia hemen. Eta momentu nahiko larriak ere pasatzen ditugula esan behar da, ze egia da, holako kaos hontan, hortik zerbait ateatzeko, funts pixka daukana, denbora pila bat tarratzen dugu ordan nahi ez emanaldi honekin minimo urte bete egon geha. Eta gure buruan gauzatzen 2 urte edo, oso lan prozesu konparatuz beste forma batzukin, geldoa da, ez? Eta hor, krisi desente edukitzen ditugu bidean, hain justu gure lan forma honengatik, kaotikoa delako, ez? Eta ez pentsa bidean ez dugunik pentsatzen noiz bait, en plan, bira urrengo antzezlean, jarriko dugu zuzendari bat hor aurrean, edo testu bat ja idatzia dagoen hartuko dugu, ze seguro errexago dela, eta seguro ez dela errexago, beti da oso zaian zergitea. Guretzat agian errexago izango. Eta gero egia da, aipatu behar da, egingarria dela, azkenean ekipoa guztiz bolkatzen delako eta denak maila berdinean egiten dugulako lan, ez? Kasu honetan Miren Alkala eta Inigo Aranbarrik, gurekin prozesuan handia hor, eta denak proposatzen dugu, denak gaude ideiak ematen, eta denak egia kaos hortan murgildu eta hortarako barrenak eukin behar dira, eta konfidantza gure artean, eta aurrera iteko ausardi auki, eta azkenean ateratzen dira gauzak, azkenean gogoa daudenean eta nolabait sinisten dezunean, transmititu nahi dezun hori ez daukazu hain garbi hasieratik, baina badakizu zerbait badagola, ez? Hor erakutsi nahi duzuna, eta azkenean ateratzen da, ez dakit nola, baina bai. Arrasta. Arrastoaken kasu konkretuan ez dakit jakin dezakegun zergatik aukeratu zuen gai hori edo nondik abiatu zareten gai hori hautatzeko. Bai, modu oso inkonstientean aukeratzen ditugu gaiak, baina gero ja jutentzea pentsatzen eta ostras, ez zen hain kasuala, ez? Eta askotan gehienetan daukate ikustekoak gaiek gure bizipen propioekin. Asko kostatzen zaigu, adibidez, kanpoan gertatzen dien gauzei buruz, edo, ozen hitz egitea ez dakizen lurraldeetan gertatzen denaz, oso urruna zaigu, ez? Orduan beti saiatzen gezaten, benetan guri gaur egun oaintxe zerk inporta digu. Eta hori da, lehenengo gauza zaila topatzen, ez zer da benetan hori, ez? Eta kasu honetan arrastoaken ere hola izan zen, oso erlazionatu da gure bibentzia batzukin. Hori, ez? Aurreko generazioekin edukitako harremanetan bibentzia batzuk familitan, hasten gea gure artean konpartitzen, nire aitunakin gertatu zitzaidan, amets batean batean agertu zitzaidala, eta ezakize, hola, ez, eta besteak, ostras, nik ere nire familiko ezakize, eta azten gara bat beste kontatzen pixkat ze sentimendu ditugun, ez, eta kasu honetan holako gauza gertatu ziren, ametsetan, eta hola, ikusi genitula gauzak, hori, harreman batzuk gure aitonamonekin, edo gurasoekin, eta batean gai hori mai gainean jarri zen. Bai, eta ez dago bakarkan talde barruan, lanean ari garen aktorekin, baizik eta, inguratzen zaigun jendea, edo inkluso, momentu batean gurekin taldean lana egitera datorren argazkilariak, edo testuekin pixka laguntzera datorrenak bere esperientzia kontatu, eta, juten gara pixkat denetik hartzen, ez? Eta gero, oso kuriosoa gertatzen den gauza bat, mundu guztiak gertatzen zaiona, baina zerbaitetan jartzen zarenean, ez, ideia batzukin bueltaka, azten zara ikusten dena bapaten gertatzen zaizu ez dakiz zerta, eske dena konektatu egongo baliz bezala, eta gaiak eta ateratzen zaizkizu ideiak toki guztitatik, ez, denak ematen du baduela harremana momentu horretan egiten naizean horrekin, ez, eta horrela ere, azkenean inspiratzailea da, gertatzen zaizun guztia, kontatzen dizuten guztia, zure gurasoekin hitz egin eta, zer ateratzen den hortik, ez? Orduan,
Bai, nik uste dute bizitzako kontuak diela azkenean, gure kontuak direla baita ere. Fokalizatzen duzu hortan eta unibertso hori handitzen joaten zaizu. Bueno, gaur obraren 5. saioa eskaini behar dezue, baina urte bukara arte eta baita datorren urterako emanaldiak lotuta dituzue, orduan ez dakit jendeari kontatzerik badago nondik ibiliko zareten. Bai, badago, bueno, baina nik nola aipatu duzun hori galetuko zenula, txuletak harriet. Bueno, ez dakitola arrapaladan irakurrio, ez? Baina, bueno, Bizkaian adibidez urrengo asteburuan egongo gea Elorrion, Leioan eta Bilbon baita ere. Eta gero ja 2015an dozkagu datak, bai Iparralden, Hendaian, Zumaia, Gernika, Basauri, Berriz, Durango, Larresoro, Zornotza, Zarautz, Biarritz, Aulesti, Bidart, Garazi eta Maule. Ja, hola irakurrita pixka bat. Ez dira gutxi, ez? Ez dira gutxi. Egia esan horrekin gaude oso pozik ez da bat erresa. Euskara antzerkia egiten dezunean helduentzat eta hola aukera edukitzea hainbestetan eskaintzeko zure lana, orduan... Eta beharrezkoa baita ere antzeslan bat ematea eta berak bertan forma hartzeko publikoarekin batera, ez lehen esaten genuen, azkenean publikorik gabe, bueno, zuk sortu duzu zerbait eta, bueno, esan nahi bat eukiko du, forma bat eukiko du, baina publikoak ematen dio benetazko forma eta zuk hor barruan zaudenean, ez benetan sentitzeko zeiten naizean eta nora kasua zen eta ze dinamika daukan lanak eta ritmoa eta hori publikoak ematen du. Zu saiatu zaitezke, teorikoki hor barruan lan egiten, baina azkenean praktika da garrantzitsuena eta orduan oso importante da lan bat abiatzen denean, aukera izatea erakusteko. Orduan sorte handi bada. Bueno, espero dezagun, hemen aipatu diguzun zerrenda hau abia puntu bat besterik ez izatea eta denborarekin zerrenda handitzen joatea eta zuek antzokia askotan topatzea. Mila esker, gonbida egiteagatik. Zuei.